Badakizu gonbidatuak baditugula, ezta? Nondik etorri diren badakizue? Nondik? Iparraldea oso handia da, nik finxego nahiko nuke erantzuna. Nondik? Nola? Hori bai, Eperra ikastolatik, eta Eperra ikastola non da? Soutan. Ba horixe, Eperra ikastolako hainbaitan eskamotik baditugu hemen. Urdinarreko aretzentzat
Utzi mesedez, erakutsiko dizuet, askatzen, bai? Oien ikusi ondo. Bai? Begira, Trampa egin dute, izan behar dut. Esan dizuet, tira fuerte egiteko, eta ez da tira fuerte egin behar. Egin behar da, goxo, buskatu gabe, begira. Putz fuerte mesedez nahi. Hori da.